jakintasunaren ikaran. Mercedeseko zuzendaritzak soldata igoera eskaini die langileei, baina ez du igandeko gaueko txanda baztertu. Gasteizko Mercedesen lantegiko zuzendaritzak eta langileen jarrerak hurbildu dituzte gaur egindako bileran, bi aldeek onartu dutenez, baina sindikatuen arabera aurrerapauso gitxi izan dira. Zuzendaritzak zeinbat proposamen egin dizkie langileei, baina eskaintza markatu ez du igandeko gaueko txanda baztertu eta hori marra gorria da sindikatuentzat. Arratsaldeon guztioi, erabakitzen dutela uztailaren 6 egun berezia izango da Mercedes Gasteizko langilearentzat. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Arantza Tapia ekonomiaren garapeneko sailburua autogintza multinazionaleko zuzendaritza nagusiarekin bilduko dira Alemanian. Taldeak 1.200 milioi euroko inbertsioa iragarri du lantegiko instalazioak berritzeko eta orain halako bi ekoitzi ahal izateko. Egoera horrela, Mikel Díaz de Alda Mercedeseko langile batzordeko labeko ordezkariarekin hitz egin du Hamaika Telebistak. Guk beti eskatu dugu, dauzkagu 6 marra gorri, direnak malgutasun handiagorik ez, zigarren gaua ez, KPI-ari lotuta soldata egoerak, modelo V delakoa diskriminatzaile ez izatea, eta gero kontratu relebota ez. Horietan, ez du iaia zertan mejoratzen, eta gure ustez, enpresak ez du aurrerapausorik egin. Ematen du ordainsari bat, baina konsolidable ez dena, eta orduan gure ustez hori erosteko ahalmena galtza da. Eta gero malgutasuna, bai mejoratzen duela apur bat kudeaketan, baina jarraitzen du 6. gaua eskatzen. Gurekin oraindik ez du hitz egin eta ez daki langileok ze eskatzen dugu zela baldintza dauzkagun, eta hori argi utzi nahi dugu, politikariek hitz egiten dutela gure lan baldintzak eta eskatzen duguna jakin gabe, eta erki horregatik den, edo bai komisiones sujete ekintzetapiekin, zozer herri adostuta daukalakoia, eta orduan arratu nahi dut horrea, eta ahalik eta azkarren hitzarmen bat lortzea, gure ustez duina ez dana izango. Hiru egun horiek deituta daude, ostegunean bileran aurrerapauso handia edo behintzate bide honean emango bazen aurrerapauso hori, ostiraleko greba kendu halko zen, baina momentuz dagoen egoeran egonda, hiru egun greba horiek egingo ditugu. Bestelakoan, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak protesta egin du Bilboko Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurreran, diru-sarrerak bermatzen dituen errentaren inguruko proiektua salatzeko. Hainbat sindikatuk eta askotariko eragile sozialek elkarretaratzea egin dute lege proiektuan bertan bera ustea eskatzeko eta 2008ko legea errespetatzea galde egiteko. Gasteizko gobernua egiten ari den propaganda salatu du Euskal Kartak eta euren kezei zenbakiak jarri dizkiete gainera. Zehaztu dutenez, pentsioduna ez den pertsona batek 2008an 727,41 euro kobratzen ditu. Aldiz, 2008ko legearekin 1.026 euro kobratuko lituzke.
Ordea, Nazio Batuen erakundeak azalpenak eskatu dizkio Frantziako gobernuari hizkuntza gutxituei buruz duen jarreraren inguruan. Maiatzaren 31an bidalitako gutun batean, kezka agertu zion Parisi nazioarteko erakunde horrek. Frantziako Konstituzio Kontseiluak molak legearen kontra hartu zuen erabakiak kalte garrantzitsuak eragin diezaizkiolakoan Frantziako gutxiengo linguistikoan giza eskubidei. Euskaraz erantzuniko brebetako azterketak zuzentzen dira Baionan. Zuzenketa zentroa antolatu dute Baionako Arteen hirian. Euskal Hirigune Elkargoaren babesarekin adierazi dutenez, sinetziak dira ekintzak ondorioak izango dituela. Donibane Garaziko zuzenketa zentroan protesta egin dute sare publikoko eta pribatutako irakasleek zehazkari babesa erakusteko. Gure ikasleek ala ere euskaraz egin dute azterketa hori, kasik denak desobintzan sartuz, eta zilegitasuna emateko ekintza hori. Barakigu gure aldarrikapena legala dela, arautegietan sartzen da, legeak, dekretuak, zirkularrak baimentzen dute akademiari azterketak euskaraz egin araztea. Arazoa dugu akademiak ez duela nahi. Barne araudiengatik ez dute gure aurren eskubidea utzi nahi gauzatzen. Beraz, hori da hori horretarazteko egin gerri dela, legez ere egin gerri dela, eta zilegi dira. Publiko eta pribatuko erakasleak dira, gai desberdinetakoak, zuzentzaileak badirela, zuzentzaile euskaldunak, beraz kopia horiek zuzenduak izaten aldirela arazori gabe. Guk ez dugu fitxik ikusten, pentsatzen dut kopia horiek joanak direla, ez direla hemen, goizean iritsi gira, gure kopiak ukan ditugu eta zuzentzen ari dira. Frantziak Bilbon eta Iruñean dituen kontsuletzeetan sartu dira hainbat irakasle gaur goizean. Frantziako estatuak baitutako azterketa itzul ditzaten eskatzeko. Izan ere, basoa euskaraz egin duten ikaslei hizkuntza eskubideak urratu dizkietela salatu du mugimenduak eta azaldu du euskaraz erantzundako azterketak baitu eta Euskal Herritik kanpora eraman dituela Frantziako estatuak. Irakasle euskaldunen esku eror ez daitezen eta ondorioz zuzendu ez ditzaten. Eskuan Euskal Errepublika orain zioten kartelak zituztela sartu dira kontsuletara. Bestaletik, diputatuen Kongresuko Konstituzio Batzordeak Memoria Demokratikoaren legearen proiektua onartu du bart, PSOE, Unidas Podemos, EAJ eta EH Bilduren aldeko 19 botoekin, eta PP, Vox eta Ciudadanosen ezezkoarekin. Ezkerra Republikanak abstentzioaren alde egin du azkenean. EH Bilduren arabera akordioarekin errekonozimendurako bide berriak irekitzea, konponketan aurrera egitea eta legearen hutsune batzuk zuzentzea lortu du koalizioak. Belpozu eta diputatuaren hitzetan euren zuzenketek testua hobetu dute, baina haren onesperarekin ez da amaituko biktima guztien egiaren, justiziaren, erreparazioaren aldeko borroka. Ponemos en valor las enmiendas transaccionadas por nuestro grupo con los grupos que conforman el Gobierno. Pensamos que suponen avances en la búsqueda y concreción de la verdad, además de abrir nuevos cauces de reconocimiento y reparación. Hoy votaremos a favor del dictamen, volviendo a recordar que con la aprobación de esta ley no finaliza la lucha por la verdad, la justicia y la reparación para todas las víctimas. Azpiegiturei helduta beste kontu bat, Europar Batasunak ez du abiadura handiko trena diruztatuko oraingoz. Udani Arbeo.
Frantziar gobernuak abiadura handiko trenaren hego-mendebaldeko egitasmo handia eraikitzeko aurreikusitako 14.000 milioi euroko aurrekontuaren 20% Europar Batasunak diruztatu dezan eskatu zion, alegia 2.800 milioi. Europak baina Europako interkonexiorako mekanismoa deituriko kuadroan laguntza jasoko dituzten 135 proiektuen zerrenda aurkeztu du eta abiadura handiko trenari loturiko Frantziako hego-mendebaldeko egitasmo handia delakoa ez da ageri. Ildo horretan Pierre Recarte ingurumenaren aldeko elkartak biltzen dituen KADE kolektiboko presidente ordeak adierazi du urteetan zehar azpiegitura honen aurka egin duen ororen garaipena dela. Nola nahi ere Europa interkonektatzeko proiektuen 2022ko deialdi berria datorren irailean hasiko da eta baliteke hor gauzak aldatzea. Zenbait eragile jada adierazi dute HTaren alternatiba litzateken egungo trena ardatzen modernizazioa segurtatzeko proposamenen bat prestatzeko beharra. Testu inguru honetan ordea Alain Roset Akitania Berriko presidenteak esan du soilik Bordeleko hegoaldeko proiektuan izan dela ingurumen ikerketak eta prestaketa lanerako diruztatzea errefusatua, HTaren proiektuari eutsi nahian. Dimentsio honetako proiektuetan urrats bakoitza errespetatua izan behar dela azpimarratu du Roset sozialistak. Bien bitartean Hego Euskal Herriko abiadura handiko trenaren lanei begira jarriz, Europako batzordeak Espainiako gobernuari 216 milioi euro emango dizkio garraio egitasmoetarako, eta haietako 155 milioi HTaren Bergarako lotuna egiteko izango dira. Azpiegiturak hortxe lotuko ditu Gasteiz, Bilbo eta Donostia, eta obra garrantzitsua izango da. Europako batzordeak esan du Europako batasunen mugikortasuna hobetu nahi duela laguntza horien bidez. Frantziako Bordele Tolosa Akizarteko HTaren kostuaren 20%, baina ez du diruzatuko oraingoz behintzat. Energiari lotuta berriz, INR enpresak 210 etxe hornitzeko adina elektrizitate sortuko du. 2014an sortu zenetik ezarri dituen 17 zentral fotovoltaikoei beste 4 gehituko dizkie udan enpresak. Energia krisiaren gaineko kezka gero eta gehiago nagusitzen ari da mundu osoan. Alternatiba gisa INR herritarren energia ekoizten duen sozietatea dugu Ipar Euskal Herrian. Energiaren 89% inportatua zela eta Ipar Euskal Herritik kanpo ekoizten zela ohartuta energiare problematika berreskuratzeko borondatea sortu zen 2014an. INR da herritar enpresa bat, energia elektrikoa, energia berriztagarriak bultzatuko dituena Ipar Euskal Herrian eta energia ekoizpenak sortuz. Jadanik energia berriztagarria ekoizten duten 17 zentral fotovoltaiko dituzte herritar eta kolektibitatei esker. Orain INR enpresak Azkainen eta Baionan laster martxan ezarriak izango diren instalazioetaz gain, 4 instalazio fotovoltaiko berriren obrak hasiko ditu 2022ko uda honetan, Sara, Doniztiri, Garazi eta Ortzaizeko herrietan. Eraikin publikoen teilatuen tamainaren araberakoa dira zentralak. Sarakoa izango da handiena 500 metro kuadrorekin, eta 35 etxebizitza hornitzeko beste elektrizitate sortuko du. Ortzaizen 180 metro kuadrokoa izango da zentrala, Donostirin 120 metro kuadrokoa, eta Donibane Garazi 50 metro kuadrokoa. Enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundetako espazioetan ezarriak dira 25 urterako. INRek egiten du hasierako inbertsioa, baita mantentzea ere, eta erakunde publikoek espazioa uzten dute urtean euro bateko alokairu simboliko baten truke. Udaran eraikiko diren instalazio fotovoltaikoen kasuan, INRek egingo duen 235.000 euroko inbertsioaren bidez 4 instalazio berri hauek 5 tona CO2-ren emisioa saietsiko dute urtero, eta udazkenerako herri enpresak bere parkea handituko du. 24 zentral izango dira eta potentzia egungo 497 kilobatioetatik 675 kilobatioetara pasako da. Horri esker udazkenerako Euskal Herriko 210 etxebizitza hornitzeko adina elektrizitate ekoitziko duela kalkulatzen du enpresak. Agiri bat ondu du Eusko Jaurlaritzak Galiziako osuntarekin batera eta horrekin Espainiako gobernuari eskatuko diote neurriak hartzeko familia medikuak ugaritzeko. Nabarmendu dute osasun sistemek egon duten arazorik larriena arlo horretako profesionalen gabezia dela eta berelako neurriak hartu behar direla. Bi administrazioetako ordezkariek bihar eramango dute agiri hori autonomia erkidegoetako ordezkariek osasun ministerioko buruekin duten bilerara.
Eta osasuna Eusko Jaurlaritzak familia zaintzaileak laguntzeko 2 zerbitzu aurkeztu ditu. Zaintel eta etxean zaindu. Helburua da bai zaintzaileen bai mendekotasuna bat duten bizi kalitatea hobetzea. Beatriz Artolazabal, Jaurlaritzako gizarte politiketako sailburua. Etxean zaindu programak gainkarga, sentsazioa eta familia zaintzailek bizi duten estres egoera murriztu nahi ditu. Laburbilduz, etxean zaindu programak mendekotasuna duten pertsonen eta familia zaintzaileen bizi kalitatea hobetu nahi du. Zaintelek eta haren 900100356 besteak beste zaintzaile ezagutzak, trebetasunak eta arreta eskaintzeko helburua dute. Bestaletik, aurten Gasteizko alkate den Gorka Urtaranek Hiriko Urrezko domina Arabako gurutze gorriari ematea proposatu du. Gasteizko alkateak Hiriko Urrezko domina Arabako gurutze gorriari ematea proposatu du. Erakundeak 150 urte beteko ditu aurten. Alkatearen ustez, erakunde humanitarioak aitorpen hori merezi du behar gehien dituzten kolektiboei eskainitako dedikazioa eta orain arteko ibilbidea direla eta. Hirugarren Gerra Karlistan sortu zen gurutze gorria Araban eta une hartan haren zeregin nagusia izan zen zaurituei arreta ematea. Une bakoitzaren arabera erakundeak bere lana biztanleen beharren eta sasoiaren arabera egokitu du. Behar horiek batez ere gizarte politikekin eta premia gehien dituztenekin lotutakoak izan dira, adinekoak, istripuak, inmigrazioa, errefuxiatuak, presoak, desgaitasuna, hondamendiak, droga mendekotasuna edota nazioarteko lankidetza besteak beste. Iaz bakarrik Arabako gurutze gorriak 13.081 laguni eskaini zien laguntza, 2020 voluntariok egindako lanari eta bazkide diren 1.520 enpresek eta lagun erakunde eta elkarteek emandako laguntzari esker. Dena den 2020an pandemia piztu zenean urte bakarrean 23.713 lagun izan ziren laguntza jaso zutenak. Gasteizko Urrezko domina udalbatzak osoko bilkuran ematea adostuko balu, abuztuaren 5ean banatuko litzateke, Andre Mari Zuriaren jaietako egun handian. 2015ko maiatzaren 8ean banatu zen sari hori azken aldiz. Jose Maria Sedano lain hori eman zitzaion hil ondoren. Arabatik Nafarroara Iruñeko Sanferminak estear direla, kaleira ikusgarria osatu du mugimendu feministak. Alde zarrean astelen gauean, 11 aurrera, mezu bat ozen entzunarazi eta argi ikustarazteko. Adi-adi egongo da eta ez du inolako sexu erasorik onartuko. Uholde beltza gara, amorruz eta irmotasunez mintzo dena. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorruk arrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Kaleak geureak eginez, indarrez aurre eginez, elkartasun eta saretze feminista ereiten, etsaiari hortzak eta ukabilak erakusten, sistema zapaltzailea desegituratzen, gure aspaldi aukeratu dugu. Autodefentsa transfeminista. Gora, borroka, feminista! Gora, borroka, feminista! Ordegaiaren 7an 14 urte beteko dira Jose Diogo Janezek Nagore Lafak bortzatu eta hil zuenetik. Haren omenez 100 herritar inguru batu ziren atzo Iruñeko Binkulo plazan, astelenean Lilak taldeak dutako elkarretaratzean.
zuen, gaur ere euria ari du. Deus ez den gaitza da nostalgia, ez deusa ezin da arindu. Eta Iruñean bukatu da COVID-19 eragindako 2 urteko etenaldia. Bueltan dira Iruñeko San Ferminak. Aurten 2 ardatzi izango ditu 11aren Zabremietako eskaintzak. Batetik txupinazoaren zuneko emanaldia eta bestetik zapi gorria. Tarte berezi bat telebistaren zuzeneko saioetan San Ferminen berri emateko. Adi! ¡Viva San Fermín! Nazioarteko gai helduta berriz, Errusiar gaztik gabeko negu baten beldur dira Europan. Izan ere, Nord Stream Errusiako gaza Alemaniara eramaten duen gazbidea geldiaraziko dute 10 egunez instalazioa konpontzeko. Eta operatoreek iragarri dutenez, era berean Alemaniak eskatuta agertu da konponketak aitzakietzat hartuta Nord Stream erabat blokeatzeko arriskua ikusten duelako. Hala Ane Irazabal kastariak azaldu digu Berlinetik zein den uneko egoera. Nolabait 3 maila dituen larrialdi plan bat abiarazi zuen duela 2 hilabete, gasaren larrialdirako plana, momentuz 2. mailan gaude, eta 2. maila horretan herritarrei eskatzen dietena da aurreztea. Hau da, aurreztea ahalik eta azkarren eguneroko bizitzan eta baita industrietan ere. Horrek ez badu funtzionatzen, eta ikusten bada udazkenera iristen garela erreserba nahikorik gabe, 3. maila aktibatu beharko litzateke, eta 3. mailak ja ekarriko lukena izango litzateke gobernua egingo litzatekeela gasaren hornikuntzaren kudeaketa guztiaren jabe hau da. Eta horrek errazionamendu bat ekarriko lukeela, ze epe motzeko mirakulurik hemen ez dago. Ikatz meategiak gehiago ustiatzeko erabaki hartu duela gobernuak larrialdi egoera batean egongo balitz, eta gero da zer egin, oraindik irekita jarraitzen duten 3 zentral nuklearrekin, eta aurten itxi beharko liratekeen 3 zentral horiekin, ez? Noski hemen, beldurrik handiena da zer gertatuko den udazkenean, hau da, ea Alemaniak nahikoa gas izango duen udazkenari eta batez ere neguari aurre egiteko. Zer gertatzen ari da? Momentuz ez direla erreserbak nahi bezala edo nahi bezain azkar betetzen ari. Haien helburua izango litzateke, Alemaniako gobernuaren helburua izango litzateke azaroaren amaierarako erreserben 80% beteta izatea. Eta horrela, posible izango litzateke, errazionamendurik gabe neguari aurre egitea eta industria geratu gabe batez ere, ez? Ze gobernuak esan duena da, momentu kritiko batera iristen baldin badira, geratu beharko dena ez dela izango etxeetako berogailuak, baizik eta industrian geldialdi batzuk egin. Eta hori, badakigu horrek domino efektu bat sor lezakela. Ostera, milaka migratzaile dituen karabana bat abiatu da Mexikoko eta Amerikako estatu batuetako arteko mugarantz. Migrazio fluxuek ez dute etenik eta hildakoak egoten jarraitzen dute bide seguruak ez daudelako. Gainera, bien bitartean Mexikoko presidentearen eta Biden arteko bilera aurreikusten da datorren asterako migrazioaren gaia hizpide izango dutela. Bero Satrustegi kazetarekin egin dugu konexioa eguerdian eta hala aritu da iristear den hitzorduaz. Gaur 8:50 migratzaile asfixiaturik hil ziren estatu batuetako muga zeharkatzen zuen trailer batean zihoaztela. Horregatik, Mexikoko hegoaldeko mugan dagoen migratzaileen karabana batek, Mexikoko gobernuari,
korridore humanitarioak sortzeko eta autobusak antolatzeko eskatu dio Estatu Batuetako mugan halako ezbeharrak ez gertatzeko. Hori gutxiez eta mugarik gabeko medikuak erakundeak egoeraren larritasun eta arrisku fisikoak eta psikologikoak azpimarratu ditu eta Mexikoko iparraldeko mugan laguntza humanitarioak lehentasuna izan beharko lukeela adierazi du. Gertakari kate hauek izan dira besteak beste Biden eta López Obradorren arteko bilera bultzatu dutenak. Gaia ardatz, batez ere muga zeharkatzen duten ertamerikarrek izan ditzaketen lan aukerak baloratzea izanen dute helburu. Horrekin batera, ekonomiari, segurtasunari eta armen trafikoari helduko diotela aurreratu dute. Bestalde, hamarkada bat bete du Naiz komunikabideak eta ospakizunetan dabiltz bertako lagunak. Harin esan bai, baina 10 urte ez dira gitzi eta hasierako balantzea egin du gurean gaur, Iñaki Altuna Naizeko zuzendariak. Gu genituen erronka batzuk, eremu ezberdinetan. Azken batean transizio batean behar genuen, gu bagatoz tradizio batetik, paperatik eta erredakzio molde batetik, eta egin behar genuen transizio digitala deritzaion hori ez. Eta hori bat zeukan hainbat erronka, bai erredakzioaren funtzionamentuan, bai produktuak egiterako eran, kazetaritza egiterako moduan, bai negozio eredua deitzen zaion horri, kioskotik arpidetza eta beste hori. Eta, marka bera, marka berri bat atatzen merkatuan. Orduan, guzti hori, transizio hori, 10 urte hauetan esan ditzeke, transizio horren parte bat behintzat, erabat optimistak izango, baina parte bat behintzat egin dugula eta norabide bat hartu dugula. Eta besterik ez gure aldetik gogoratu bihar 11:00 aurrera San Ferminen txupinazoa eta saio berezia ikusteko aukera izango duzuela hemen 11 telebistan. Eta gaurko saiorekin agurtzeko Ezkabidean eta Herri San Ferminak sorturiko bideoklaparekin agurtuko zaituztegu. Gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean nahieran 11.eus atarian. Onda izan. Uztaren ia eretxita, hasia garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Batek aztarazi nahi izan zuen auzolan azere indako hazi guztiak nekez birrinduko dituztela haien harriez Uztaren ia iritsita hasiak garabiltzen harri guztien artetik arrakalak bilatzen Uztaren ia iritsita garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Ha sido transaccionado. Eta beste itun bat ere sinatu da, Gerra Zibileko artxibo nagusian dauden izaera pribatuko pertsona natural edo juridikoei agiriak edo efektuak bueltatzeko epea urtebetean finkatzea, erakunde publikoen esku dauden ikurrak, banderak ere, eskatzen dituzten alderdi, sindikatu edo unitate militarrek ere, jasoal izango dituzten. Mikel Agarda. Y también por un asunto que hemos debatido, digamos, desde que se aprobó la Ley de Memoria Histórica, que es la recuperación de bienes, sobre todo, digamos, por particulares, bien sean personas jurídicas o personas naturales. Akordio horiei guztiei esker,
gobernuak nahikoa babes lortu du konstituzio batzordean legea aurrera ateratzeko, PSOEk eta Unidas Podemosek batera ermandako 17 botoei EAJaren eta Bilduren botoa gehitu zaizki astelehen honetan, eta horrek gehiengo osoa eman die Patxi López buru duten batzordean. Azkenik Eskerra Republikanak abstentziaren alde ere egin du, Carolina Telletxea bozeramale ondokoak aurrerapenak onartu ditu elkarrekin adosturiko 5 zuzenketetan. Les deben ustedes una disculpa al compañero Joan Tardá y a todo el movimiento memorialista, también las señorías de la izquierda. Y como siempre, lo reabren tarde y lo reabren mal. Cabe reconocer los avances que supone el texto que llega a esta comisión, cabe reconocer lo que supone una declaración de ilegalidad y nulidad de pleno derecho del régimen precedente, algo que Esquerra Republicana ha defendido siempre y casi siempre en solitario. Todos ustedes saben, y así como todos los periodistas también, que hoy seguramente nos estarán escuchando con mucha atención, que dicha condición de ilegalidad y nulidad era condición sine qua non para continuar negociando la ley. Que quiero miseria, que hoy pisamos de nuevo hasta hacerla eterna. Terbulatzur, batek zadol per la vida, estimen com estimen les pobres, inclús en por en la terra humida i tot amb la sang i la llengua ferida. De mujeres a Aldiz kontra agertu ziren PP, Vox, Ciudadanos eta UPNek, bertan bere utzitako Carlos García, adanero diputatu nafarra, guztiek kritikatu zuten batzordearen lanak, 1983 bitarte luzatu izanak, Guillermo Díaz